Hau da hori elkarrentzako egin duen kartel bat. Eta orduan hau da bozetoa. Arkatzez egina ideia, nina ez normalean ja beti bakarrik marrazki bat eukitzen dut, goma asko erabiltzen dut, borra goma, eta arkatza, eta orduan behin ja definitutu dudala, egiten dut marrazkaren zati guztiak vegetal batean moztu. Eta orduan behin peza hauek ditu dela, atzen dut papera, hau da sumie paperen eri asko gozaren zedana eta ja beti erabiltzen dudana. Argi mai badaukat hemen aukentzen dut eta dauka kristal. Dako zea bat argi batekin hemen azpian. Hemen jartzen dut papero da, bozeto papera da fina, argia pasatzeko. Gainean beste papera jartzen dut eta bere lekuan jartzen dut zati bakoitza. Eta atzarekin kolorea hemen jarri eta betetzen dut. Eta horrela egin dut bakartela. Marrazki bakoitzak ez duten izu nola egin. Txuri beltzez, edo pintzelarekin, edo atzarekin, edo... Neri atza asko gustatzen zait. Gertuago zaude, eta gehiago neurtzen duzu, eta ez da plano garbitzen, eta pintzelarekin ere egin dezakezu hori, baina eda lekutik batzutan ateratzen da, ez da dena perfektua bere lekuan, ze bestela nik joera hori daukatez, bere lekuan jartzea, eta nire ze gustatzen, baina horrela naiz edo horrela egin behar dut. Galdera da, noiz uzten dio jendeak marrazkiak egiteari? Nik hori ere beti galdetzen dut, nik ez dut ulertzen zergatik, ze ateratzen zaizu. Eta denei ez guztiei, baina gustatzen zaie. Ez dakit, igual importantziarik ematen zaiolako edo... Ez dakit, gustatzen zaitu ulertzea. Elena Odriozolak ez zion marrazkiak egiteari inoiz utzi. Horren ordez beste gauza batzuk utzi zituen albo batera ilustrazioaren mesedetan. Nik publizitatean egiten nuen lana. Eta han ere marrazten nuen, eta han egola hasi nintzen ja zerbait egiten, elkarrentzat. Eta orduan, banegon agentzia txiki batean, eta itxi egin zuten. Eta izan zen, nik badaki zera ingo dudan. 20 urte baino gehiago igaro dira ordutik, eta ilustrazioaren arloan erreferente bihurtu da. Marrazten baino gehiago, ze marraztu pentsatzen da bilegunotan. Ilustrazio bakarra ere ez omen duelako egiten dekorazio hutsa izateko asmoarekin. Netzat importanteena zer kontatzen nahi zera da. Baude, liburu batzuk ilustrazio oso politekin eta ez dizuna ezer esaten. Eta beste batzuk ez duten nahia ezer eta zerbait kontatzen dute ez, eta asko gustatzen zaizu. Jendeak esan dira, no, este estilo ez, estiloa bat da. Zuzea, estiloa. Beste goza da estetika. Eta estetika aldatzen joan da asko, behar da izan dudalako. Baina estiloa netza da zure kontatzeko era, zu kontatzen dizuna. Errepikatzeari, gauza berdina etengabe egiteari ihes eginez lan egiten duela dio. Sortzen dituen pertsonaiei dagokionez, berak argi du nolakoak izan behar duten. Nik uste dut netzate pixua auki bat dutela. Berekuan egon behar diela, ezak nola esplikatu. Eta dira pixudunak uste diala. Bai, behar dut, hori, ezak hobeto esplikatzen, egon. Bai. Eta nire pertsoniak normalmean eszenatoki berdin batean daude. Asko gozatzen zait hortik ateatzea. Nik badakit dela, ni ere Donostitik, jaio nahi zenetik ez mugitu. Askotan galdetu eta zen dira inspirazioak eta dena, bizitzen dezuna, edo gustatzen zaizuna, edo baino pentsatzeko orduan ez da zerbait zehatza. Batez ere da testua irakurtzea, ondo sartzea, eta hemen zer dauka kontatzeko, zer ikusia du nerekin edo ez, eta hortik hasi. Nik hasen nahi marrazten behin dakidanean zer egin. Hau egingo dut, eta orduan jartzen naiz. Ez ditut bozetu asko egiten, nik ditut gero ateratzen dianak, liburuan. Ez dut proba asko egiten, pertsoniak asko egiten dut, ja buruan dudanean hasten naiz. Hau bi koloretan egiten da, aldizkaria. Eta orduan,
Claro, nik egiten dut bozetoa, baina gero, pentsatu badet, nire buruan ze kolore joango da, ze kolorekin bargotuko dut zer. Hori jakin da, arkatz beltzarekin egiten dut kolore bat eta beste. Gero eskaneatzen ditut ordenagailuan, ordenagailuan pasa eta masa bakoitzari kolore bat eman, gorria eta urdina, adibidez, kasu honetan. Hemen gainean jarri, honi eman. Orduan, bata beste gainean. Eta gehienetan horrelako lana gero bere lekuan jartzen da, hemen plantxapuzera egiten ari naiz, baina goin, horrela. Lehen enkarguak jaso zituenetik, Oietxek izan dira gehienetan Elena Odriozola paper zuriaren aurrean jarri dutenak. Egiteko eskatu dizkioten Oietxek. Jende asko bereizten dute enkarguak eta proiektu propioak. Eta niretzat berdina da. Badirudi zure proiektu propioan guztia jartzen dezula eta enkargutan, egiten dezula. Eta niretzat importantea da bata bezen bestea, ez dago desberdintasunik. Laster ikusiko du argia eskatu dioten azken marrazki sortak. Ana Maria Matute idazlearen hitzaldi batean oinarritutako En el bosque lanak. Juan Cruz Higuerabideren testuak dituen Euskal Herrietako ipuinak ipuin bilduma izan da bestalde, Elena Odriozolaren ilustrazioekin argitaratu den azken lana. Artistak etxean zituen kuadroetako irudi kostumbristak izan ditu inspirazio. Gustura dago emaitzarekin. Nik nire lan gehienak, egitudan liburu gehienak, ia ezizki gustatzen. Ia gehienak, asko, eta asko. Baina nik badakit egin nitunean, alnuna egin nula. Hori galdatzen joatetan, menosoman eta evoluzio bat dago, eta igual hemendik urte batzutara, orain egiten duena ez gustatzen, edo bai, ni espero dut gustatzea. Marraztu dituen lan kuiunen artean daude Hans Christian Andersenen La princesa y el guisante. Julio Cortázarren hitzak dituen eta Euskadi saria irabazi zuen El aplastamiento de las gotas. Eta Eguberria, hau ere Juan Cruz Higuerabideren testuekin. Guztira 100 liburu baino gehiagok dute Elena Odriozolaren lana. 20 urteko ibilbidean lortu dituen zaleez gain, adituak ere alde izan ditu Elena Odriozolak. 2 Euskadi sari eta Espainiako ilustrazio sari nazionala jasota, aspalditik ez du behar aurkezpen txartelik. Errekonozimentua da eta hori ondo dago beti, eta bestaldetik ere laguntza bada nire kasuan gutxienez, sari ekonomikoa dialako. Eta orduan bestela ezin izango nuke nire lan egin. Horrela egin nahi dualako lana, ez? Denbora eskaini, nahi dudan egin, eta hori ez ordaintzen. Besteak beste lagunduko diote sentipenen etxea eraikitzen. 8 urteko lana eskatu dion proiektua bukatu eta berriei ekingo die. Beti luzea pizten dit, ez dakit nola esan, zenbat gauza egin daitezken. Eta hor daudela, igual egiteko. Baina gero, askotan ez badiate proposatzen, niri asko proposatzen zait, astea. Orduan, bultza pixkat behar da, niertarako nahiz oso marrazkiak bezala, pla. Kostatzen zait. Horrek ematen dit gogoa. Nahiz eta ez egin, baina gogoa ematen dit.